Kaixo, oraingo honetan, bosta jarduera adimen artifizialarekin eduki digitalen pertsonalizazioa nola garatu dudan azalduko dut. Nire kasuan, gogoratu, Big Data moduluaren inguruan gebiltzala lanean eta hor konkretuki KPIak, Key Performance Indicator hauek zer ziren deskribatu nuen aurreko edukien, adimen artifiziala erabiliz sortu genuen edukian. Eduki hori gainera LibreOfficera espausu batzuk emanez exportatu genuen. Lehenengo Markdown, gero Pandok erabilita, azkenik LibreOfficen sartu genuen, eta gero irudi batzuk gehitu genizkion adimen artifizialak sortuak. Ideia antzekoa jarraituko dut, puntu honetan bururatu zait, eskatu diezai jokedala adimen artifizialari KPI multzo ezberdin bi proposatzea eta hortik aurrera lantzea. Beraz, Perplexity tresna erabiliz, aurreko puntuan azaldutako arrazoi berberen gandik, nola iturriak ematen dizkidan eta bar, galdetu diot, hemen parkatu, nahiko nukeela edukietan sakontzea. Eta bi negozio mota ezberdin proposatzea eskatzen diot KPIak garatzeko. Nola, KPIak negozio baterako edo beste baterako. Horrela, ikasleen interesen arabera aukeratu dezakete bat edo bestea. Eta proposatu dizkit, online denda bat, eta horretarako interesgarriak izan daitezkeen KPI batzuk, eta logistika enpresa bat beste alde batetik, eta horretarako interesgarriak izan daitezkeen KPI batzuk, eta emaitza egokia iruditzen zait. Aztertu eta gero, iruditzen zait, lortu interesgarria izango litzatekeela jarri alko banu, hauetariko bakoitza, bi aurkezpen ezberdin nolabait txertatzeko aurreko aurkezpenari. Eta hauetako bakoitza izan daiteke, KPI bakoitza izan daiteke erlaitz ezberdin bat, eta hor bilatu beharko nuke gero aurrerantzean, edo sortu, adimen artifiziala erabilita, irudi egoki bat, pixkat laguntzeko azalpenari. Orduan, hau horrela, eskatuko diot hurrengo pausuan sortu dezala Markdown tekstu formatuan fitxategia. Eskatu diot eta eman dit. Erantzuna, beste honetan sortu dit, aukera iruditzet eta Markdown formatu hori sortu. Beraz, sortu dizkit eta jarri dit aurreko puntu guztia Markdown. Baina gogoratu Pandok tresnak gero LibreOfficera nola pasatzen duen eta batez gero LibreOfficen writerretik impresera pasatzeko, erlaitzetan bihurtzeko behar ditu dala denak izenburuak izatea. Eta zer da izenburua Markdownean, formatu hau daukaten lerro guztiak dira izenburua. Baina hauek ez. Orduan eskatu diot, urrengo pauso batean mesez dena titulo izatea behar dudala, Markdownen izenburu edo tituloa ditzen zaio. Eta horrela gehitu dizkit gehiago, baina ez denak. Hemen bado, azkenan hauek ez dira titulo. Orduan jarraitu dut esaten, konversazioan Perplexityrekin testu guztiak titulu izatea behar dudala. Eta jarri dizkitenak, baina dena maila berdinean. Orduan, esan dio, mesez mantendu aurreko mailak. Eta mantendu dizkit, baina hau ez dut nik nahi dudana da, maila gutxiagoa batzea, eta hau lehenengo partea hau ez dut inonik inora nahi. Orduan, esan dut, ezabatu lehenengo parte hori, eta ezabatu dit, baina mailak mantenduz. Eta esan dit, tituluak maila altuagoak izatea behar dut. Eta hemen, orain nabil fintzen, ezta, Perplexityrekin emaitza lehenengoan jaso dut nahi nuena, baina ez dut nahi nuen formatuan, Orduan, bai dago hemen behar izan bat, hartu eman bat, fintzeko datu hauek nik nahi dudana lortzeko, ezta? Azken finean, hau ere ez da, nik nahi dudana da, denak tituluak izan daitezela, formatu hau izan dezatela, eta orduan hemen nabil, borrokan berarekin, orain izan diot, maila bajoagoak izan daitezela mesedez, eta titulo gabeko lerroi jarri hau mesedez, esan diot. Eta orain bai jarri dizkit dena titulotan, hauek izango dira lehenengo mailakoak erlaitz bihurtzen direla, eta gero hauek erlaitz barruan maila ezberdinak. Orduan, ondorioa ez dut naiz, nola hau izango den gehitzeko aurretik daukagun dokumentuari, ez dut ondoriorik nahi,
eta horrela lortu dut. Eta orain eskatuko dio beste gauza bat. Ja hau, bai ni nahi dudana da, baina ni nahi dudana da bi dokumentu ezberdin izatea. Orduan esan diot banatzea mesedez. Bat alde batetik denda, eta beste alde batetik logistika enpresa. Orduan ja badauzkat hemen bi markdown, bi fitxategi izan daitezke, hauekin bi aurkezpen sortu ditzaket, eta aurkezpen horiek ero txartatuko ditugu beharrala aurretik daukagun aurkezpen horretan, ez da? Horrela lortuko ditugu bi espezializat, bi eduki personalizatu. Hau izan da beraz, horrengo pausua da, pandoki eskatzea nola zera, ez da? Pandoki eskatzea dokumentu hauek bihur ditzala ODT. Emango dio nik markdown fitxategi hau, bi sortuko ditut, bata erosketa den da e-commerce eta bestea logistika, enpresa, biak hemendik hartuko duan eduki hau kopiatu eta pegatuta, bat hau izango da, eta beste hau izango da, horrekin markdown bi fitxategi dauzkat, eta pandokek gero egingo diguna da sortu bi fitxategi, baina LibreOfficeen formatuan, ODT formatu hortan. Hemen ikusten duzu beraz, ja bukatzeko nola edukia interes taldentzako personalizatu dugun. Alde batetik logistikarako aurkezpena egin dugu, abiatuta markdownetik eta ODT horretara, Perplexitik eman dizkigun emaitza horietatik, eta beste alde batetik e-commerce bateko aurkezpena. Eta orain erakutsiko dizkizuet, alde batetik biztaratuko dizuet. Bata hemen egongo dena, barkatu segundutxo bat, alde batetik e-commercena hemen dagoela, eta beste bere salmenta volumen eta bere KPIak, dagozkionak espezifikoak, eta beste alde batetik logistikarena, ez da. Eta hemen honetan gainera hor ikusten duzu irudi bat, eta irudi hori gero egin dudana da, bada abiatuta Copilot honetatik, eta esan diot oin badauzkat, eta joan naiteke bakoitzarentzako irudi bat sortzen, ez da, adibidez, entrega pultu altasuna, sortu idazu mesedez irudi bat. Eta Copilotek sortu dut irudi hau, eta zuzenean hartu, kopiatu duten eskubiko botoiari eman da, edo Copilotek mezkentzen dugun kopiatu aukero hori eman da, eta txartatu dut ikusi duzuen bezala lehenengo erlaitz honetan. Eta horrela joan gaitezke dena